Kaixo, Gainean, Alex. eta Irenerea, eta iraitza aparatua aurkeztuko dizugu. Iraitza aparatua iraizketa, argazketa aparatuan eta izerdi burunetan gertatzen da. Giltzon honetan germoa sartzen da, uretzerra germo azpian eta germo bidean gertatzen da. Germoa hortxonetan sortzen da, gero germoa hortxonetatik ateratzen da eta germo azpian gertatzen da. Kantitate bat iritzen denean germo bidetik ateratzen da. Odola iraitza aparatutik igarotza iragazi egiten da, hondakin substantziak bereizteko gernu bidetik kanporatzen da.